Sí, la verdad que no se puede pedir más, ¿no? Hemos ganado, he podido meter gol y la verdad que bueno, que hoy era un día de fiesta y todo ha terminado muy bien, ¿no? San Mamés es San Mamés, ha habido partidos grandes con el Athletic, pero lo de hoy, no sé. Sí, la verdad que yo las veces que he jugado aquí con la selección es una gozada todo el ambiente que hay, todo lo que envuelve a este partido y bueno, ojalá podamos disfrutar muchos años, ¿no?, de este partido. Aspaldi ba partidu hau jokatu gabe eta beti berezi izaten, oso ambiente polita izaten delako, partida polita izan da gainea eta bueno, uste dut jokalariok eta zaleok, kontentu. Ordu erditxo bat jokatu duzu, akaso gehiago gustatuko, baina Bai, gehiago gustatuko, hasieratik gustatuko, baina bueno, entrenadoreak permisoa eman zidan, esan zidan jute zea, baina 25 ordu erdi jokatzeko, eta bueno, eskertu ba, permisoa eman zidala, zergatik niretzako ba, garrantzitsua zen, partidua jokatzea. San Mames ikaragarria, ohituta zaude, Txapeldunen ligak, mundiala ere bai, gaur hemen bizitakoa ere berezia oso. Bai, baina partida beti berezienetarikoa da. Garbi dago, zalea oso gogo handiekin, jasotze dutela holako partiduak eta bueno, harmailetatik ba, ikaragarrizko ambientea, somatzen dela. Sí, la verdad que muy contento, ¿no? Era un partido especial, ¿no? Teníamos muchas ganas de jugarlo todos y la verdad que ha salido todo a pedir de boca. San Mamés, lo has vivido muchas veces, lo de hoy especial, había un ambiente increíble. Sí, lo de hoy ha sido ya la bomba, ¿no? Si hoy un partido amistoso como el de hoy ha habido este ambiente, no me querría ni imaginar que sería en un partido oficial, ¿no? Bai, bueno, bukatuta gero, ez? Lehenengo denboran nahiko larri ibili gea resultauekin, baina bueno, azkenian lortu dugu nahi duguna eta bueno, pozik. Nik eta Xabierrek genioen dena den kontaketan zehar, lehenengo zatian emaitzak ez, baina jokoz behintzat Euskal Selekzioak gehiago izan dela, lehenengo zatian, baina bereziki bigarrenean. Bai, ni uste dut, bigarrenean gaina notatu da asko Xabi Alonson sarrera, baina egia esanez, jokalari guztiak oso ondo ibili dira eta zu esan duzun bezala lehenengo denboran nahiko ondo jokatu dugu, baina ez dugu sartu eta bakizu futbolean gelditzen dela resultatua azkenean. Festa, gaur, partidua zaratago, egun handia eta egun berezia, ze giroa zegoen San Mamesen. Bai, hala izan da, ez, festa handia eta ondo bukatuta, danak pozik eta bueno, a ber, datorren urtean o lehen jokatzen dugu berriro. Ba, zorionak eta segi lanean, Mikel. Bale, eskerrik asko zueri. Sí, como te comento, es único. Esta gente muy apasionada acá. Y bueno, tiene la oportunidad de ver a su selección y bueno, lastimosamente para nosotros perdimos, pero bueno, para ellos es gratificante. ¿Qué ha pasado en la segunda mitad? Sí, nos agobiaron un poco, nos presionaron, cometimos ciertos errores, ellos con su fortaleza que es el juego aéreo, pienso que nos pasaron por arriba en ese sentido, así que a ver el próximo año las posibilidades que haya de hacer una buena Copa América. Que sea así, muchas gracias. Claro, gracias.